Ostiraleko partidua bakarrik ez, gaurko pilota aukeraketa bera ere oso berezia izan da Mikel Olaetxearentzat. Vestuarioetan sartze horrekin eta ja, tripeko klima hori bai azte zaizkizu eta bai, egun politxe, ez dakit zeateakoan gero egun handi, baina aurretik hende bai disfrutatzen nahi naiz eta hola segitzen. 9 urteko ibilbideko partidarik handiena jokatuko du Lizartzakoak Aimarren kontra ostiralean. Behintzat tanto batzutan, estutzeten, eta jendeak gozatzen duen, da horren bilen ator eta zeatetzen. Uste aurten ikusten zio, kriston konfiantzain, lehengonik Joseban kontra ikusi nuen, eta jotzen zuen guztia pilota jarri nahi zuntokin jartzen zuen, eta aurkari bat hola honen oso arriskutsu izaten da. Irabazlea ia final erdietan izango da. Beretzak gore biziko aukera da, lehenbiziko aldia, lehenbiziko mailan laute erdin semifinaletan sartzeko, eta nik uste alde hortatik berak nire presio berdin aukila ez. Pilota arinagoak aukeratu ditu Olaetxeak. Ez dakit, ni indar gutxioko izanik, kanpeonatu guztien pelota berdintxo ateatzen saiatzen nahi naiz, da harintxogok eta manejable gode. Sarreren salmenta oso bide honetik doa, giro aparta espero da ostiralean Atanon.